Gipuzkoako herritarren batzar honetan Arantzazuelaben rola prozesuaren sustatzaile izatea da. Hasieratik Telesforo Monzon Herrigintza Laborategiarekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera prozesu hau sustatu dugu, hain zuzen ere, guk Arantzazuelabetik bilatzen duguna delako lankidetzazko gobernantzan sakontzea eta herritarrei erabaki publiko batzuetan, zein politika publikoetan, paper esanguratsu bat emateko tresna berriekin esperimentatzea. Eta hain zuzen ere, deliberazio prozesuenek hori ahalbidetzen du, herritarrak inplikatzea zuzenean politika publiko batzuetan eta kasu honetan erakunde publikoak jartzen dien erronka edo galdera baten inguruan. Hortaz, guk prozesua sustatu dugu, prozesuaren diseinuan egon gara hasieratik, oso prozesu konplexua da eta ondo diseinatu beharrekoa bere emaitzak izatea nahi baldin badugu, eta baita ere talde eragile horretan edo koordinazio talde horretan egon gara, prozesuan bidelaguntza ematen ari zaizkigun adituekin, eta horien artean daude deliberatiba eta nazioarteko elga erakundea, hortaz nolabait haiekin ere baita ere kontaktua egin, haiek prozesuan txertatu eta beraiekin lanean hasieratik aritu gara.